Urtero moduan, mendia eta atletismoa maite dutenek Gernika Lumon izango dute hitzordua igande honetan, domeka honetan, Abixadan Kirolfestaren harira. Gernikako Harinarin atletismo taldeak eta Goizale menditaldeak antolatuta eta Gernika Lumoko udal kirol patronatuak babestua herri lasterketa eta mendi ibilbidea izango dira goiz eta eguerdian. Goizeko 9:00 hasiko da lehenengo mendi ibilaldi luzea. 4 ordu inguruko ibilaldia izango dute parte hartzaileek Urdaibaiko mendi eta parajeetan barrena ibiliz. 11:00 emango zaio hasiera bigarren ibilaldiari. Laburragoa izango da, 2 ordu ingurukoa. Mendi ibialdiko parte hartzaileek Merkurio iturriko helmugara iristen ari diren bitartean, atletismoko 2 lasterketak burutuko dira. Lehenengoan 12:00 4 kilometroko ibilbidea egin beharko dute herriko kale eta auzoetan barrena, Merkurion hasi eta amaituz. 3 ordu laurden beranduago, ordu batak laurden gutxi aldera, hasiko da familia lasterketa, gurasoek seme-alabekin batera parte hartu ahal izango dute froga atsegin honetan. Kilometro erdiko bidetxo egin beharko dute herriko erdigunetik barrena. Parte hartu nahi dutenek Gernikako Santanape kiroldegian eman aldute izena, egunotan doakoa da, igandean bertan ere eman ahalko dute froga bakoitza hasi aurretik, Merkurio iturri inguruan bertan ipiniko den karpan izena eman da.